Arrasateko osoko bilkura bateko iskanbilarekin hasi behar dugu gaurko Alabazan. Alderdi sozialistiak agertu eben kejia, euskeria salata. Lehendakari okulua, iraten horretazutiko bilkura egoken harta irakurita batzen. Bai? Mesedez. Nago txutxen, nahi dut, hasta la ejercicia de lengua. Estoy diciendo que estaba esperando a que lo que tú has dicho pudiéramos entender todos los que estábamos aquí. Y no es cierto, porque algunos de los que estamos aquí, de concejales, y el respeto a los que están asistiendo, algunos no han entendido lo que tú has dicho. Una vez más, recalco que nos estáis marginando y que una vez más estáis queriendo humillarnos porque algunos de los que aquí estamos no entendemos. Que conste en acta esta intervención mía en principio. Y si quieres seguir así, sigue este pleno así. Pero tenemos que hacer acciones judiciales para que esto no se vuelva a repetir. Acciones judiciales. Si el Ararteko no da solución al tema que hemos planteado. Nik esan dagoen itzupini nahi duzuen? Nik ez dut nahi. Horrela gero. Akta batzen da? Zorionez, konsensorako gaixa bebazan euskeria. Eta Arrasateko hainbat eta hainbat erakunde, enpresa, eragile, elkarte, talde eta norbanako euskerian erabilerarako hitzarmena sinatu behin, ontxo 30 urte dala. 1990an, Euskal Herri mailan aitzindari izan zen eta eredugarri josan hitzarmena. Espero dut, gaurko hitzarmen honek, Arrasateko bizitza lehendabizi euskara indartzeko pausu garrantzitsua izatea lortuko duela. Euskarak gaurko Euskal Herriko gizartean bete behar duen funtzio soziala betetzen hasteko lehendabiziko pausua izango dela. Ea behingoz gure etxe barnetatik, gure sukaldeetatik kalera, lantegietara, enpresetara, bulegoetara, irratira ateratzen dugun euskara, baina atera ere eguneroko gauza guztiak, arruntak eta bereziak aipatzeko eta gure artean komunikatzeko. Euskaraz jarduteko jokabidea, euskaldunen baitan dagoela esatea ez da aski, ez da egia. Zer esan izugarria dute erakundeak kultu, kirol, lantoki, eskola eta erakunde publikoek eragin ikaragarria du erakundeak euskarazari ala erderazari. Jesús Mari Garmendia, San Francisco Javier ikastolako lehendakaria. José Luis Arruitia, San Viator ikastolako lehendakaria. Juan Pedro Iturbe, Umezaintza aurreskolako lehendakaria. Jesús Mari Garmendia, Eskoiatzako irakasle eskolako zuzendaria. Xavier Otamendi, Osbero enpresako gerentea. Nekane San Miguel abokatua. José Luis Etxebarria, Mondragon futbol taldearen lehendakaria. Aipaturiko entitateen elkarren arteko harremanak ahoz naiz idatzizkoak beti euskaraz izango dira. Zeinen pozik egongo litzateke gaur hemen gizon bat, Arrasatekoa, gizon jakintsua eta argia, Severo Altuve, gaurko ekintza hau ikusten. Berak, bere bizi guztian, eraman zuen kezka hau, euskeraren atzeraka da, euskera baztertu xia, beti atzeraka zijoala, eta zer egin zitekeen. Horixek esaten zuenean, hartz emaiogun herri honi, ontan iran dezan, zer esan nahi zuen. Eta garaitsu berean, Bizardik esaten zuenean, hizkuntza larrekoa, gaitzetsia, txirotua, baztertua, zaharkitua, euskara hizkuntza larrekoa, hiritarren gandik urrundua, herrixearen eskutan utzia, hizkuntza larrekoa, nahi zuen nora nahikoa, nahi haunat nora nahikoa esaten zion. Hore esaten zuen, aldarrikatzen zuen, jakite egoekiboa erazten zion. Soina zahar, azal horizta esaten zuen. Zarra, bide luzea eta malkartsua egina. Baina bukaera benetan, nire ustez guztia labur biltzen duena da. Muy lotirakoa.
Arrasatearroi, bene-benetan zorionak, eta eskerron, jakin lankidetzarako prest gaituzuela. Eta hala behar duela, hizkuntzak batu egin behar gaituela, eta ez banatu. Izan ditzakegun diferentzi guztiena gainetik, herri bat gerala. Euskal Herria edo Euskal Herrietakoak garela, eta hortan irautea gutako bakoitzari dagokiguna. Gaur sinatu den hitzarmen hau, hitzarmen handia da, eta hitzarmen historikoa izango da Euskal Herriarentzat, baldin eta izenpetu degunok gaur emandako alkarri eman diogun hitza jaten ez badego. Benetan uste dut bide berri bat eraikitzen dezutela, eta bai Arrasate eta ingurukoentzako, eta baita ere Euskal Herri osorako guztiz eredugarria dana. Eta euskararen etorkizunarentzat ezinbestekoa. Arrasateko herriarentzat nik uste dut euskararen alde eman daitekeen pausurik errealistena eta eraginkorrena izan daitekela momentu honetan, horrelako konpromisu serio bat hartzea. Enpresak hasi ziren euren jardun euskaldunketako lanetan. Fagor letratresnako plangintza, euskaren plangintza hain zuzen da, igaz hasi ginen igazko aprilean hasi ziren ikastaro talde bi, euskalduntzen, eta egunero 4 ordu eta erdi ikasten, eguerdiko ordu bietatik arratsaldeko 6 arte egunero, eta bi talde horiek bata oraintxe Aste Santun bukatuko du, talde bigarren da hirugarren maila erdian hasi ziren, eta oraintxe bukatuko dute Aste Santuan, eta fruitu osonak atera dituzte. Eta gero beste talde hasi zen baita ere aprilean, baina hasieratik hasi zenez horrek bukatuko du abuztuan, irailean bukatuko du. Eta orain onartu den berriz plangintza da, fruituunak izan direnez orduan aurrera begira ia nolabait piloto txapel hori kentzea, eta hemendik aurrera berriz beste talde birekin hasi eta nolabait euskaldundu arte horrela jarraitu, ezta? Lan munduan ere danok ez garela batera horrela joango, eta batzuk neurri bat bidea egin behar dutela, beste batzuk atzetik joateko. Eta lan mundu euskaldunketako bide hori egiten lagunketako AEDek Euskalan ekimena sortu eben. Bainaki, gaur hemen kanpaina bat aurkeztu duzu apurra, zeintzu dira kanpaina horren helburuak eta nori zuzenduta dago kanpaina hori? Garbi dago, honen kanpaina berez euskara bultzatzea, baina euskara lan munduan bultzatzea da. Eta zuzenduta, nik banatuko nuke langilegoari, orokorrien, hortan bere lanean eta bere lan munduan erabiltzeko, eta baita ere enpresei. Enpresak, badakigu batzuk hitzarmenean sartuta daudela, hitzarmenarekin ados daudela, eta baita ere beste batzuk, behar batzuk agertzen ari dira, ez? Kanpora begira eta behar dute nolabaiteko euskara maila, eta hortan pentsatzen dut eurentzako ere interesantia dela. Eta helburu izango litzake euskara bultzatzea eta jentiari euskara ikasi eta euskara alfabetatu. Enpresa munduan sartzea nahiko zaila da gaur egon, gainera dagoen krisia, eta hori badanak aipatzen dutzu, euskararekin zuen zenien enpresatetik bestera. Eta orduan nik uste dut, markatu behiko leukela, enpresa bakotxa da, lehentasun batzuk nondik hasi eta hortik jo aurrera. Orduan batzuk badaude lehentasunak izango ziaga, ez da egitz. Bezeroarekin zuzenian, harreman zuzena daukatenak, beste batzuk izango zian goi mailako teknikariak, euskaldundu beharrak, eta hor, enpresa bakotxa mundu bada eta mundu horretan sartzia askotan oso gatxizetzen da, ezta. Eta, apur bat euskalduntzeko giro hori badanon beharra dago. Ez bakarrik enpresa munduan lagabeharreko gauzia, bezik eta bezero moduan eskatu behar den gauzia. Eta hemendik aurrera, bezero artean kontzientzia hori sortu eta gauzak euskaraz eskatzen oitxu eta ikasi eta hortik jo beharra. Herriz euskaldunketako dana dela zerroberik txiki-txikitatik astea baino. Hezkuntza arloan 25 urte bete zituen almenek 1980an, eta eskolia erabat euskaldun bihurketako bidian oian. 3 talde baino ez dira gelditzen almenen eredu elebidunean. Gainerakoek euskaraz ikasten dute, bai oinarrizko heziketa orokorra naiz batxilergoa. Izan horrelako plangintza bat 5 urtera, eta nahiko gorra izan zen, baina uste dut erantzun oso ona eman zuela almenek eta eman genuen denok, eta gogor saiatu ginen hortara.
Orduan, hainbeste irakasle, ni beste batzuren artean, alfabetatu ginen. Denetara, 80 langileek egiten dute lan almenen, hainbeste ikasle behar bezala atenditzeko. Batzuk administraritzan, mantenimentuan besteak, sukaldean eta azkenik, baina ez azkenak irakasleak. Kurtzeberriren magalean eta bestekaldean udalaitzere ikusten delarik, almeneko futbol zelai eta pistak umez betetzen dira. Bertako areak era guztietako jolasak egiteko aukera ematen du eta. Ariketa fisikoa ez da kanpoan bakarrik egiten. Gimnasioa leku ederra du almenek. Talde gehienak bertatik pasatzen dira gorputzari astinalditxo neurtua emateko. Informatika ere sartu da almeneko ikasgeletan. Ordenadorea, aro modernaren adierazle nagusietakoak badu lekurik almenek. Neskamutilek aukera dute ordu jakinetan ordenadoreekin batera ikasteko. Almenen ikasitako ikasle askok amaitu dituzte ikasketak eta dagoeneko lanean ari dira, era guztietako lanetan. Almen atzean gelditu da haientzat. Euren historiaren zatia izango da. 25 urte bete ditu almen dagoeneko, eta beste horren beste betetzeko prest dago, egunero lanean, etorkizunari begira. Gaurko aurpegi gazte hauek dira almenen oraina, eta denon geroa. Zorionak almen eta urte askotarako. Almeneko etorkizunaren aurrean ni baikor nago. Zeren almenek azkenean 2000 bazkide, edo 2000 bazkideren laguntza dauka. Eta horrelako jendetzaren aurrean edozen desafioari, edo edozen retoari egin dakioke aurre. Eskola bat, nik uste dut, oso herrira zabalik egon behar duela beti. Eta zentzu honetan pentsatzen dut almenek bere helburu soziala bete duela. Almenek 25 urte eta beste hainbeste Arrasateko San Francisco Xavier ikastoliak. Bai testu libururik ez zeuden, lokal faltak, baina bueno, irakasleen borondatearekin aurrera atera dute ikastola. Eta gutxi gora bera 25 urte dauetan zenbat ikasle edo pasa dira ikastolatik? Lehengo gunean ibili ginen eskutitza bialtzen ikasle hoiei eta 4.000 bat eskutiz bialtu genituen. Eta aurten beste 1.200 bat badaude, 5.000 guztira. Bueno, dana berdina zase margotuta eroisa antzera. Ez batzuk hemen, baina erdi batzuk hemen. Erdi antzerak? Bai, erdi antzerak. Berdin ez, baina antzerako bai, antzerak. Eta ze zabiz margotzen? Marrazki bat. Baina ze da marrazki ze? Vegeta. Vegeta. Lana globuak esplota bota eta gero kentzen horre gorrixak. Eta mozua be pintxau dozu, Bai. A ber, eta zu ego zara ona, zu zela ditzen zara? Unai. Eta zein jozu gaur, asko golaz dozu? Bai. Bo, anelu ese, hauez, Artistia, bixen bitartian Atxabaltako Kurtzebarri eskolan inaugurazioetan ebitzen. Eskola horren inauguratze hau, niretako nintzen personalki da, niri alkatzen naizen bitartean ez naizen momentu guztitatik, o naizen momentutatik, ekintza niretako maitagarriena. Txampain botila zabalketia mereziuko eben inaugurazio hark. Edo sagardauana, zeatik ez? Ari kantagotzan Arrasateko San Andres eskolako umiek euskeriaren hastian barruan. Gero upelatikan botilara pasan, unai emateko prez beraren jola.
pasa. Udako beroekin gertatzen da zaharri, bera dala onena guri freskagarri. Berari begiratu zegoen ez pentsatzen, etzeko badalako ez da estimatzen. Geurea izatez gain arrazoi mordoa, estimagarria izgora zagardoa. Eta Iñaki Peruren abe gonbidatu ebein eskolara. Gizonak bere etxeak egiteko, harriak ekarri, harriak landu, eta harri horiek bat bestearen gainean jarriz egiten zituan, baina dana eskuz eginaz. Mendiko zugaitz horiek eskuz ebaki, bere idiekin arrastan ekarri, eta gero atzeneko teatua jartzeko goraino igotzen zituan. Eta gero etxe hori egindakoan barrenean bizitzen jartzen zan, eta bere inguruan bazituen abere batzuk, eta hoientzako jana ekarri eta esnea eraman eta horrelaxe bizi modua eta du batez ere baserri giroan. Arrantzaleak itsasoan, baino gure herri kirola gehien bat hitz egiten ditugu eta erabiltzen dugu baserri giroko kirola. Eta hasi gaitzen begiratzen. Harri jarraitzailean ondi dator, harria landu eta harria erabileran tokitik. Nolabait arrogitik. Aizkolarian ondi dator, basotik. Euskal Herrian baso asko izan da, gaur ere zugaitz asko da, baso asko izan da, eta basoietan Euskaldunak trebetu dira bere lana egiten. Batzuk zugaitza ebakitzen, eta beste batzuk zugaitz horiek bere idi eta behiegin ateratzen. Orduan, baserritarrak egunero egin duen lan hortatik datoz gure kirolak. Samur, hanki jasoten eben Iñaki Perurenak. Horrela, tiraldi batzuk eginezkeo iztarren atzeko muskuluiek ere berotzen dira. Gero, gerriak laun handia egiten baldu baitu, gerria ere bigundu behar da. Aurre aldera, atze aldera. Eta aurre aldera biguntzeko honeko hauxe. Zabaldu iztarrak, eta poliki buruakin aurre ekuitzen saiatu. Horrela. Ikusten duzute, ez da? Bueno, horrela, gero, atzealdera berdin, besoak aurrera itzuli eta atzera. Gero, besoak indartzeko, beste berotzeko, beste flexio txiki batzuk. Hori da sasoia hori, eta harrisa jasotera. San Andres eskolan euskerian hastia eta erguinen 10. urte hurren ospaketan ebein. Umiak euskal kulturara eta euskarara erakarri guran eskolak. Helduei zegokixen ez berriz, euskaltegixetan be baebilen jentia euskara ikasten. Arrasateko udal euskaltegixak be 10 urte bete zituan, eta zela ez, maixan bueltan zelebrau ebein. Matrikulazioa gero eta gorago doala. Eta, bueno, matrikulazioarekin batera, irakaslegoa, gero eta handiagoa da. Eta, bueno, udalak ere honetan badauka zer ikusirik edo eukidu zer esanik, baliabidea jartzerakoan eta irakaslea kontratatzerakoan eta bar, ez duelako, bueno, mugarik jarri. Jende aldetik ere, jendeak oraindikan euskararen beharra ikusten du, ezta? Bai. Oindala 10 urte baino alde horretan dago diferentzia nabarmenena esango nuke. Alde batetik, oindala 10 urte etortzen zen gentioen jokan be, bueno, euskara ikastera noie. Eta, bueno, etortzen zen, baina gaur egun euskara ikastie da honetarako edo bestetarako. Bueno, umiekin hitz egiteko lain. Edo enpresa, daukaten maila bat jarrita esate baterako. Administrazioak perfilek ezarrita.
Osakidetzak bere planak, medikuak eta asko datoz, ambulategietan eta konsultetan euskararen beharra sentitzen dutelako. Beharra, baina ulertzeko lain, euran egeixuekin ulertzeko lain. Eta, dendariak, tabernariak, arrasaten esate baterako azken ikasturte honetan kanpaina berezi batein zen, eta arrasateko tabernarik eta dendari asko dago. Eta orduan, bai, ikusten da interesgunia euskera dela, baina zerbait eiteko lain euskera. Nire lan eiteko lain, nire umiei ulertzeko lain, edo, halako epe motzera jarraiteko helburu edie. Ez da euskera ikasten hasiko naz, eta jarraitu hor bukaerari bare. Hori ja ez da. Bai, ala bestela. Isinik gauta zaien normalik, ala. Potentzialekin ere. Noiz hasi zinen euskara ikasten? Orain dela ja 5 urte. Baina, hau da bigarren aldiz. Lehenengo egon nintzen aeka, baina Eskoriatxan. Ni Eskoriatxakoa naiz. Eta orain dela 2 edo 3 urte. Baina Aretxabaletan. Eta gero ja aurten, hemen egon naiz. Eta Eta zuretzat erraza ala zaila da euskara ikastea? Niretza da zaila, pizka bat. Baina hori da, ez dudalako ikasten. Eta hori da. Eta hemendik kanpo praktikatzea berraza ala nola ikusten duzu? Praktikatzen duzu? Ez, hori ez. Hori da zailagoa. Eta horregatik, orain ja errepikatu naiz, eta Praktikatzeko eta, jende asko laguntzen zaizu, ezta? Eta kalean ere naiz eta hanka sartzen, jendea nahiko laguntzen dizu. Osaitu. Eta hemen erabiltzen den metodoa, ona ala zer iruditzen zaizu? Niretzat ona, baina egin behar duzu, ez dakit, obligazio bezala, ez? Eta nik behar dut, moztu, obligazio bezala hartzen dut, eta niretzat hobea da. Bale, eskerrik asko. Jendea hitz egiteko, ni hemen lan egiten dut, eta jende asko euskera hitz egiten dute, eta horregatik ikasten dut, eta gainera, ez naiz euskalduna, baina, basko naiz, orduan, nik nahiago dut, euskera hitz egitea. Eta hemen erabiltzen den metodoa, zer iruditzen zaizu? Ona da, klasez da, insti bezala, da oso partizipatiba eta oso alaia ere bai, eta nik ondo pasatzen dut. Egunkaria irakurtzen du ordu hontan. Orduan, Nuria, irakurtzen bazo? Bai, hasi. Baina gaur dendara doa. Alartzateko laurak dira. Ia beti, momentu honetan, jokatzen ari dira lorategian. Ohera joan arte egongo da irakurtzen. Kalian praktikatzen duzu lagunekin eta? Ez daukat lagunak. Ni bai, fiskal bat bai. Iaz hasi nintzen. Zaila ala erraza da euskara ikastea zuretzat? Ni uste dut erreza dela. Kalean praktikatzen duzu lagunekin eta? Ez, orain igual gutxi. Normalki kalean bizimodua gaztelez egiten dut, lantegien apur bat euskeraz, eta, baina normalki kalean erderaz. Euskaldun zala ala euskarun berria zara? Ez, euskaldun zarra, baina txikita menekin euskeraz, baina gero ja astu jaten, eta, nago berriro ikasten apur bat. Udal Euskaltegi eta AEK bisak egin behar eta helburu berakin. AEK hainbat ekimen organizaiten eben herrira begira. Ezaunena, korrika, baina besterik bebazan, AEK jira esaterako. Zerotik asiz erakutziaz gure herriko hizkuntza iztun bakarrak ala egiten du mailarik maila
giltza. Arek goruntza egitekotan, norbaitek behar du bultza. Goiz eta arratz ikasleekin, hainbat borroka eta lutsa. Indarratzeko gertu ditugu, ardo gorria eta luntxa. Ardo gorria eta luntxa. Beraz luntxori izan dadila, gaur jaiaren euskarria. Gure aeka dugun bezala, euskararen oinarria. Gaur ikusi dut ta asetu dit, nik nedukan egarria. 6 lurraldeko mapa oso bat, sarreran dute jarria. Mugak euskerak hausten baititu, hizkuntza baita herria. Hizkuntza baita herria. Bueno, beti ere esposizioa zabalik egon da lau egunetan, eta jendea junda pasatzen, eta palenak ikusten, interesatzen, galdetzen, papelak hartzen, da bla, betikoa ez da, jendea junda paseatzen. Eta atzo egon zean animazioa, aurrendako batez ere animazioa, txokolata da, jolasak, hankapaluak, bata bestia, gure andereñoekin, eta gure hainbat ikasleekin. Baina, oso ondo egon zean, umeak, joder, alborotadore batzu dira. Baina, ondo pasau zuten, hori da, importantiena. Eta gaur, ramen daukagu kanpoan, behar da zaratan txungo dezue, mikrotik sartuta, txinparta taldea, kriston erromeria dau, zebero altuge plaza bete-beteta, eta aurrak eta ezain aurrak dantza bizean. Total, nahiko giro majoa sortzen ari da lamen. Pixka eta maiera emateko gure egun hauei, ezta? Baina esan dakoa, AEKak organizatzen eben eta egiten jarraiketan dauen ekintzetan ezaunena, zein izango daba, 7. korrikaren irudisekin eta kantuakin gaurko agurra, ala zan, ala bedi. Lusar bat erein eta bilduko duzazti, lusar bi korrika ikusirik, ez duk sekulan izanen, elako errekoltari. Joan ez talosa handi,